Berriki ezagutu ditugun nikelaren inguruko notizien inguruan, Ordiziarrei helarazi nahi diegu lasaitasun mezu bat. Ordiziko udaletik, hasieratik, abuztutik bertatik eskatu genizkion ingurumen sailari azalpenak eta bilerak, bi aldiz bildu gea guk eskatuta. Airearen kalitatearen eskumena ez da udalena, ez da gurea, baina eskumena izan gabe ere ardura gurea da. Ardura handia. Horregatik, eskatu dizkegu azalpenak etengabe ingurumen sailari, horregatik bildu gea Birritan ingurumen sailarekin, IMA proiektuko arduradunekin, osasun publikoko arduradunekin, eta baita enpresekin ere bai. Eta zentzu hortan adierazi nahi dugu, datu horiek onartezinak izan da ere, konpontzeko bidean gaudela, eta adierazi zaigula behin konpontuta eta neurriak hartuta, eluketela arazo gehiago ekarri. Enpresei dagokionez baita ere, argitu nahi dugu ez diela legez kanpoko isurketa batzuk izan, aurrikusi gabeko isurketa batzuei buruz ari garela, ez zeudela horren inguruko neurriak, legeak eta araudiak ez dituztela aurrikusten, eta enpresen aldetik, gertakizun hauen berri izan duten lehen minututik, neurriak hartzeko prestutasuna erakutsi dutela, neurriak hartu dituztela, inbertsioak egin dituztela, eta zentzu horretan uste dugula arazoa konponbidean dagoela. Hala ere, adierazi nahi dugu ingurumen sailari eskaera egingo diogula etengabe, gai honi jarraipena egin diezaion eta neurketetan nikelaren partikulen datuak onargarriak izan daitezen arte.